1920 ikasturtean, Mondragon Goi Eskola Politeknikoko goi mailako heziketa hasikoan, dual programak datu ezin hobeak izan ditu. 60 ikasle izan ditugu dual programan, beraz, ikaslearen 45%. Eusko Jaurlaritzak banatzen dituen inkestatan, ikasleen eta enpresen asebetetze mailak nabarmenki goraka egin du azken 4 urteotan. Eta zer da dual programa? Eusko Jaurlaritzak arautua lanbide heziketako dual programak gazteak lan merkatuan sartzeko bidea erraztea bilatzen du. Horretarako kalitatezko enpleguak sustatuz. Produktu eta ekoizpen prozesuaren ordez, langilearen kualifikazio eta gaitasunari lehentasuna ematen die. Dual programa gure hezkuntza prozesuan tresna oso baliagarria zaigu eta ikasketa ekosistemaren parte da. Ikaslea, enpresa eta zentroa erresponsabilitate partekatua hartzen dute ikaslearen formakuntzan. Horrela, enpresak bere prestakuntza plana definitu ondoren, ikaslea enpresa ingurune batean prestatzea du helburu. Dualean parte hartzeko, lehenengo mailan izandako emaitzak eta jarrera egokiak ezinbestekoak izango dira. Hala eta ere, aukeraketa prozesu bat irekitzen da eta azken erabakia enpresarena da. Gure ikuspuntutik, duala Mondragon Goi Eskola Politeknikoaren sari bat izan behar du ikaslearentzat. Dualaren abantailak anitzak dira, bai ikasle, bai ikastetxe eta bai enpresarentzat. Ikaslearen aldetik, benetako lan egoeretan aurreneko lan esperientzia lortzea. Bestetik, enpresarentzat, enpresaren prozesu eta kulturara egokitutako ikasle kualifikatuak prestatzea. Azkenik, ikastetxearentzat enpresan eta ikastetxearen arteko lotura estutzea. Harreman egonkorra sustatzen da inguruko enpresa sare handi batekin. Ikasleari babesa ematen diote bai enpresako dual instruktoreak eta bai eskolako dual tutore akademikoak. Beraiek izango dira ikaslearen dual ikasketa prozesua lideratuko duten pertsona garrantzitsuenak. Horiez gain, bai enpresen eta bai zentroan hainbat eragilek parte hartzen dute dual praktikaren ezaugarri guztiak aurrera eramateko. Denok batera koordinaturik lanean jardungo gara, bai titulo koordinatzaile, enpresa talde, zerbitzu akademiko eta administrazio saila. Zerbitzu integrala eskaintzen da dual prozesuaren fase guztiak kudeatzeko. Hasiera batean, ikasle eta enpresaren kaptazioan esleipena burutu arte. Jarraian, praktikak martxan jarri ostean ikasleari egiten zaion gertuko jarraipena, ebaluazio iraunkorrean eta azkenik, azken ebaluazio eta itxiera formalean. Elkarlanean, Mondragon Goi Eskola Politeknikoan gai gara zerbitzu integral hori eskaintzeko. Ondorengoak dira, Mondragon Goi Eskola Politeknikoak goi mailako heziketa zikloetan eskaintzen dituen famili eta titulazioak. Fabrikazio mekanikoko produkzioaren programazioa. Fabrikazio mekanikoko diseinua. Automatizazio eta robotika industriala. Sareko informatika sistemen administrazioa. Mekatronika industriala. Mondragon Unibertsitateko beste fakultate batzuk bezala, Mondragon Goi Eskola Politeknikoa proiektu europar batean parte hartzen ari da, dualean erreferentzia diren beste Europako zentro batzuekin batera, kalitate hoberena bermatu eta praktika onak identifikatu asmoz.